Zetzaigu gustatzen ez dugu nahi izaten, baina bikoteen artean, maitalen artean, gertatu tarteka gertatzen da. Adarrak, desleialtasuna. Gure gutarrek barkatuko telukete, desleialtasun bat, adarra jartzea ikusi eta entzun. Zenbat erlazio izan dituzue zuek? Hola, bikote harreman serioak. Nik bi. Zuena? Bi? Bat 3 urtekoa eta bestea 6 hilabete. Beraz, hau ez da relazio bat momentuz, ez? A ver. Ezagutzen da, eske... Eta zu oier? Soltero y sin compromiso, beti esala. Bai, ez duzu inoiz bikoterik izan? Bai, bidat. 6 hilabete eta 4 hilabete. Super serio da. Serio izan ez ze garrantziaka denborak, ez? Ja, egia da. Esan ez, 5 urte edo 10 edo urte bete? Hombre, zuek adarrak barkatuko zen dituzten? Ez. Ba, segun gero ze demostratzen. Pertsona errespetua faltatzen bazaizu batean, birritan edo hirutan edo bostetan edo 10etan. Baina, segun be bai, Baina, Nik barkauta ere. Nik bai. Bai, barkauta adarrak eta barkauta. Nik bai. Baina, oain, igual ez dut barkauta. Hori da, osea, segun arrazoia Eta segun zer lazio da makizun. Ja, eta igual ze motatako adarrak diren, ez? Igual, mozkor zaudenean, morreo bat beste pertsona batekin, ez dakit, osea, igual ez dakite, ez dait pasa, baino agian markatuko nuke, baino ja, premeditadamente, hartu telefonoa gelditu beste pertsona batekin, eta hori ja... Baina joditei gehiago adibidez, egotea, zine mutia hola, jo que se, egunero tonteatzen neska batekin, osea, horrek joditei gehiago, gau baten ateratzen bada, eta mozkor da hola, ez dakit musu bat ematen badio neska batekin. Eta hoi egia da, hola da. Enara eta Irantzu zuek barkatu dituzue. Bai. Desleialtasunen batzuk, Enara. Bai. Eta zer da, erreixa edo zaila edo? Hombre, eske nire izan zen, relazio hasieran. Orduan, nire ustez nahikoa demostrau ziten, orduan, barka benizken, eta jazta. Bai, nire areala izan zen eta gero 3 urte nintzen behakin, oseak... Ostra! Eta hori, enteratu nintzen, baino, igual gezurra da, no? Ja. Niago, ez egia esan, baina, hori hasieran zan, azkenean ez da... Ez da berdine, enteatzea beste pertsona batengatik edo bea pertsona izuri etortzea esatea. Nire kasu nola izan zen. Nola izan zen, zure kasuan? Etorri ziteiten da esan ziteiten gauza bat esan barrak ez dakiz eta aniska batekin liauztala juerga baten eta puntu. Kontatu zizun, osano bere hortan? Eta gero ez zinen, gero konfiatzen zenuen beregan, eta hola? Eska espaldi izan zen, bai. Hombre, beti orkestu hor puntu bat ez konfiantzana ez, baina... Barkatu bai ez, baina... Nik uste azkenean oso maite mintuta basau, nahiz eta azkenean adarra jaso... Asko barkatu dut. Zuk jarri dituzu txurru, jarri dizkizute? Ez. Edo bat edo beste, gailezkan nabil ez dakit? Ez, porque nik aukidot erlazio bakarra hola luzia urte bat, eta nik beti esaltu dana. Nik erlazioa baldin badekot, da berakin egoteko. Eta oin, espadekot, da sosegatik. Azkenean, serizio ez todalako nahi. Eta hori klaro dakat. Eta egoten azenean eska batekin, ez ditxutar edar jarriko. Irantzu, Esan. zure kasua, enararen antzeko parezioa hori izan zen edo? hasieran, da, enteratu, da, berekin hitz egin, da, jazta. Hasiera zan, osea, ez etzan pareja hoa indikan, osea. Eta harreman baterako zer da, harreman batean zer da toksikoagoa? Adarrak jartzea edo nobioak txinara alde egitea? Bale, txinita. Adarrak hartu. Hori okerragoa da. Naiz eta zu kasu Niretzat, hartan adarrak markatu. Ja konfiantza galtze bat zu ze gatze zaizu pareja hortan. No? Ze bilor, segun osu bat bildurrez nune hongoa zeiko aiten beste askate gintzen. Jakingo bazen dute momentu hontan, nola begiratzen didan, ez dakit zergatik, janirek? Horrela jarrita, ez dakit esateko zerbait daukazun, neri edo, jendeari edo. Tranquil nau. Zu emakume fidela zara? Bai. Bai. Asko. Zenuke barkatuko, edo bai? Ez. Ez da inondik inora ere. Pertsona batekin basauz, onera eta txarrerako da. Gero gauzak gertatu egiten badira, erlazioa hausten da eta kitxo. Baina horrelako gauzak egiteaz nik ez dudaz onartzen. Errespetu falta da niretzat. Hori da, segun. Bueno, segun ze situazioetan, beste neska batekin egon nahi badu, nirekin izagutea eta punto. Ez da. Adarrak jartzeko nik nahiago dut niri ustea eta gero beste batekin egotea niri gezurrak esatea baino.
Ui. Beste alde honetan adibide praktikorik edo baldago? Ni ez bine pasa. Espero ez pasatzea. Ez dakit kontatzeko gogo handiri bintzat, ez? Ze ez dakit entzun Nik duzun? txurukin ados nago. Arritzekoa? Aizu, begira. Bai, Tarteka ondo moldatzen zaren Uste zuio gero. txurun filosofio konpartitzen. Ari mazu relazio bat, uneko honen matezu eta punto. Ez bazu nahi, bazu gera bakitzezu ez eukitza eta ondo pasatzezu. Ni txuru igual zintzatu. Enarak esan du. Berak barkatu izan duela, noizbait. Baina ja, gehiago ez ez, Alorito. Lase, negin lase jote, oke. Olatz, Bueno, ze iruditzen? bi alderdik ulertze ditut eta biak bia errespetagarrik. Azkenen zuk aukeratzezu, zuke zuri eta gero gaina segun ze gertatzen zaizun zure bizitzan gauzak eta opinioak aldatzen jutei ala iruditzen zait. Baina, bueno, nik parejaren bakazu behakin ondo edotea, eske ja zaila da, normal ondo ematea, olako gauzak tarteko sartze balen baituzu horrezto gauza unik. Zuri olako trago txarrik pasa zaizu? Pasa beharri izan duzu? Pasa zait, baino tontakerik, ni dakitela. Ni dakitela. Orduan, zuk egindakorik ez? Komenta hau eta hitz eiteuen nahi kaso eite bali mazaie, igual bai, baina ez dakit. Osa, nik inda ez, nahi egin da. Nahi egin da. Ez dakit. Baina ni dakitela ez. Eta igual nahiago ez jakitea, edo bai? Guain, altura hotan bai, nahiago ez jakitea. Aitzol! Zer. Atzo kasi Amaiarekin ligatu zenuen. Berarekin hasiko bazina deskuido santuan? Ez, beragaz ez edo zerregaz. Zu tipo fidela zara, edo... Bai, nipe txurruk esan dauenagaz bat natorrez. Azten basara neska bategaz, eguneko unzauz horregaz neskeagaz. Eta ni behintzet, bai, horretan nago. Osea, basa biz jolastan, dauzue jolastako modu asko, baina ni fidela naz. Amaia, apuntatu ondo, Eske nekin hasi ezkeo, ez zitu motiboik eukiko hartzeko. Bueno! Eman beharreko guztia emango nion. Nakorrek parra egiten du. Igual arrazoi izango duen, Nakor? Seguro. Ze armak dauzkan emakume honek, Amaiak. Bai. Bueno, orduan ez duzu beste zer gehiago esango, horratze galdean, Maite? Ez, azkenean adarrak direla eta nik ez nituzke parkatuko. Nik Listo. behintzat jarri ditut, baino erlazioa apurtuta zegoelako. Eta bueno, eta usteko, Orduan, zuk ezenuke barkatuko inongo kasuetan. Zu jarri ez bai. barkatu. Venga. Bai, baino, ez ditut inoiz jarri ondo geudenean, izan zen ja apurtzeko eta ez eta jarraitu eta azkenean, eski izan zen bere aurpegian gainera, osea. In your face. Baina, sin más. Zela denbora gutxi eta listo, eta esa egoela ese bez. Baina bere arpegian... Osea, bai. Mira. Qué cruel, tío. Ostra. Ez que esaten nion eta ez eta jarraitu eta azkenean jarraitu nahizun, baina azkenean eta parkatu eta guzti eta nik ez. Osea, esan modu bat usteko baina. Ja, bale. Esan beharrean zuk egin zenuen, ez da? Eta ganera aurpegien. Osea, bere aurrean. Zaska! Ez baina abisatu nion, eta bera zegoen, osea, zegoen hor, osea. Claro. Eta abisatzen duena badakigu. Ez dela traidorea. Ez dela traidorea. Detaile hona zure aldetik.